Ni herri existentzia taldearen partez nator. Eragile bezala definitu daiteke, baina oraindik ez da erakundetu talde bezala. Eta honen bestez, ni ez naiz ausartzen ere taldearen izenean hitz egitea. Orduan, nire izenean hitz egingo dut. Esaldi honek batik bat bi gauza adierazten ditu niretzat. Lehenik eta behin, estatuaren garrantziaz mintzo da. Denok jakingo dugun bezala, gaur egun mundua politikoki estatuetan banatzen da, estatuen bitartez osatzen da, eta estatuak dira botere politikoaren adierazpen goren eta homologatua. Honen bestez ez da hutsunerik mundu honetan, edo estatu propio bat duzu, edo estatu arrotz baten menpe zaude. Orduan, gu estatu gabeko naziook ezin ditugu gure interes nazionalak eta gure beharrizanak asetu marko horretan. Zera marko horiek ez dira soilik arrotzak, baizik eta itxaikorrak ere. Orduan, ikuspegi horretatik ezinbestekoa zaigu estatu propio bat. Eta horren ezean, herri bezala bizirauteko ez dugu posibilitaterik izango, denbora kontua da, ez? Herri bezala asimilatuak edo ordezkatuak izatea. Eta bestetik, esaldi horrek ere adierazten du estatua ez dela baldintza bakarra euskararen eta Euskal Herriaren biziraupenerako. Badirela beste osagai batzuk, badirela beste faktore batzuk, eta faktore horietan ere arreta jarri behar da.